Bide honetan, berrunda bedatzi garren horri aldeko berrunda sortzi garren ariketa ingo dugu. Hemen berri daukagu, iru puntu, triangelo baten erpina dizenak, eta eskatzen digute, iru zuzen berezi kalkulatzea. Bale? Triangelo baten barruan badau zuzen berezi batzuk. Bale? Hemen dauz, oitariko, iru. Lehenengoa, betik abiatzen dan altuera. Bueno, betik abiatzen dan altuera da zuzen bat, bai? Betik atzatzen dana eta perpendikularra dana. Bai? Hemen modu perpendikularrean ebakitzen da. Bueno, ba. R zuzen hau kalkulatzeko behar dugu. Betiko moduan bere puntu bat, kasunetan betik igarotzen denez, bakigu B puntua, bai? Beraz, R idazteko, egingo dugu, B puntua, eta vektore, norabide vektore bat. Gau, zuzena perpendikularra denez, CA aldearekin, edo AC aldearekin, ba, AC vektorearekin perpendikularra dan bat. Beraz, lehenengo, AC vektorea kalkulatuko dugu, Cena, ba, iru ken minus bi bost, eta minus lau ken iru minus zazpi. Vale? Beraz, honekin perpendikularra dan bat, vale? Adibidez, ui zen epiniko diogu, izango da, zazpi bost, gogoratu. Trukatu eta bater ikurraldatu. B puntua, bost bat denez, ez digute esaten ze ekuazio mota idatzi behar dugun, ba, nahi duguna, parametrikoak, jarraia, nahi duzuna. Vale? Adibidez, x ken bost, zati zazpi, berdin, iken bat, zati bost. Vale? Bigarnean, eskatzen digute, betik abiatzen dan erdibidekoa. Bueno, borrako tau, bai, erre zuzena, bueno, txiko dugu hor, zenez eta, ba, erdibidekoa. Erdibidekoa zein da? Betik abiatzen dana, eta AC aldearen erdiko puntutik igarotzen dana. Hau da, zuzen hau. Bale? Eze zuzena. Orduan, eze zuzena kalkulatzeko, claro, kasu honetan, zuzen hori ez da perpendikularra edo paralela beste batekiko, baizik eta bi puntu konkretu batzutik pasatzen da, da, B puntua eta M puntua. Bale? B puntua lehengo moduan, bost bat, eta lehenengo kalkulatu behar du M puntua, erdiko puntua. Bai? M, nahi bauzue, zeren artean dagoen M, gogoratu. Dala, bien batura erdia. Beraz, C gehi, hau da, iru gehi minus bi, zati bi, eta da, minus lau gehi iru, zati bi. Hau da, puntua da, bat biren, minus bat biren. Vale? Puntu inkomodo bat. Vale. Puntuak ezen dira bidertu eta zean bikoiztu ez. Vale? Orain, norabide vektorea? A, M, bai? Edo, bai, M, B. Bekena egitek, beken M, bai? Orduan izango da, bost ken bat biren, eta bat ken minus bat biren. Hau da, behatzi biren, eta iru biren. Gaur, vektore bat, aldu gara bilik, vektore hau ez, baina vektoreak, zuzen baten norabide vektorea, guk aldu aukeratu nahi duguna. Kasunetan, alda izan, beti norabide barrena daukon bat. Bai? Alda izan, BM vektorea, edo BM vektoren bikoitza, edo MBB-en bikoitza, hau da. Nik aldo terabili, orain, vektore moduan, horren bikoitza. Behatzi, iru. Zetxik, vektore hau, bada bat, ba, bestea, bardin balioko dago. Vale? Dena ben, olakotan espazaria usartzen, erabili behatzi biren eta iru biren. Vale? Tarduan, ekuazioa, ba, x-ken bost, zati behatzi biren, berdin, iken bat, zati, iru biren. Edo,
Zati bederatzi eta zati iru. Ero parametrikotan ipini. Vale? Bueno, eta maitzeko, bai, eskatzen digute CA aldearen erdibitzailea. Bueno. Vale? C. CA aldearen erdibitzailea. Hori zein da? Ba, da erdiko puntutik, baina perpendikularra dana. Bai? Hau da C, hau da A. Ba, erdiko puntutik pasatuz, baina perpendikularki gaurtzen dagoena. Beraz, zeingo dugu? Ba, lehen AC vektorea erabili dugu, uste dut. Bai, ez dut zanmen puntuak AC puntua. Pineko tamen, a ber, gero ikusteko ondo, eh? AC izango da zekena, iru, ken minus bi, bost, eta minus lau, ken minus zazpi. Vale? Bueno. Vale. Orduan. Zuzen horren, hau da ba, T. T zuzenaren ekuazioa, edo P edo beste letra bat, ez? R eta S erabili dituan ez, horretarako horrez haitzik erabiltzen dute. Beste, pober, erabiliko dugu M puntua, lehen kalkulatu duguna, bai? Da, bat diren, minus bat diren, eta A zerekin vektore honekin perpendikularra dan bat. Lehen erabili izan duguna. Deitu diogu lehen U. Bai, beraz, U vektorearekin 7 5. Bale? Ze, izan behar da A zerekin perpendikularra. Bale? Torain, ba, X berdin bat biren gehi 7T eta Y berdin minus bat biren gehi 5T. Adibidez.